Hemen dugu Peio Dufo. Bueno, hemen jarri didazuen argazki honetan Otxandianorekin ikusi dezakegu, eta nik esango nuke Peioren estiloa agian apur bat atzera geratu dela. Berdin pasatuko diogu zure zenbakian nahi badu, sekatzen baldin badu estilista bat, Frantziako Asamblada Nazionalean. Kamiseta horiek, galtza bakero horiek, duela 15 urte bai, baina ez da hau oraingo estilo urbanoa edo kasuala. Peiori gomendatuko nioke, egin dezakegula plan bat erosketatara juteko asteburu baten, eta beste ikutu bat eman bere estiloari. Berdin Parisera denda hundietan, Champs-Élysées inguruan edo. Egin dezakegu. Asteburu pasa Peio Duforekin. Oh, Bideo ona hori. Champs-Élysées. Para.